Gaur ikusiko ditugu lurzoru mota desberdinak nola bereiztu ahal ditugun gida batekin, partekatuko zeuekin gia. Eta ikusiko ditugu lur mota desberdinak nola bereiztu ahal ditugun. Ikusi egiten duzuenez, badira kolore eta ehundura desberdinekoak, eta zehaztuko dugu zein den bakoitzaren izen berezia edo. Arbelan ikusten den bezala, holan pauso batzuk egingo ditugu, lehenengo hartuko dugu lur kantidade txiki bat, esku aurran ipiniko dugu, ura gehituko dugu, masa bat egingo dugu, eta klabe bat zeuekin partekatuko dudana, hemen dagoen klabe honekin, zehaztuko dugu ze lurzoru mota den. Beno, lurra bota dut esku honetara, ur pizkat bota dut, amasatu egin dut, eta azkenean lortu dut holako bola bat. Behin, bola bat eukita egin behar duguna da, eskuen aurrean estutu txurro bat egin artean. Txurrotxo bat egin behar dugu, txurrotxo bat fin-fine, eta atara behar dugu bi atxamar hauen artetik. Bi atxamarren artetik ataratzen joan barko naz, gero eta gorago, gero eta gorago, gero eta gorago, edo berago ipini alduzu, nobeto, eta ikusi egin behar da, ze luzerakoa lortu aldudan apurtu aurretik. Ikusten duzue kasu honetan, luze-luzea egiten dela, eta oso luze egin dela apurtu baino lehen hau. Bai? Beraz. Orain beste lur mota honekin gauza bera egingo dut. Kantitate bat hartu dut, botako dut ur pizkat. Konturatzen, hortik ez da ikusten ondo, baina hau askoz ilunagoa da, bota egin dut, eta masa bat egin behar dut. Kontrolatuko dut, aber zenbat ur bota behar dudan, ez da guztiz blaituta egon behar, ez da ziku bez, ikusten duzu gutxi gora bera, ja egin dudala bola, bolatxoa, bolatxoa egin dut, ikusten duzu aurrekoarekin konparatuta asko ilunagoa dela, beraz, seguruenik izango da materia organiko gehiago duela, eta gauza bera, egingo dut txurro, estutu egingo dut, konturatzen zarete ondino gure daukala, ura jausten ari dela, eta hasiko naz txurroa bi atxamarra hauen artetik ataratzen, beroz. Bai? Saiatu behar gara, ikusten duzue, berehala apurtu egiten dara, ez dela eusten. Saiatzen naz ataratzen, baina berehala apurtu egiten dut. Gehienez, luzero hartu egiten da, eta oso txikia da. Beraz, holak osatitxoa bakarrik lortzen dudaz, beraz 2,5 baino 2,5 zentimetro baino laburragoak dira tarteak. Orain, probatuko dut hirugarren lur mota honekin, hau urtu batetik atarata dago eta ikusiko dugu. Lehenengo kasuan, zelan da, geltokitik gertu hartu egin nuen. Bigarrena, zelan da, lorapotetarako lurra zan, eta hirugarrena, hauze, hortu batetik ataratakoa da. Gauza bera, hartu dut esku aurrean, lurra, botako dut ur pizkat, kontu, zeren jauzi egiten da, kasu honetan eutxe moduan gelditzen da, erori egiten da, ez du ondo zurrupatzen, saiatuko naz masa bat egiten, bandeja baten nago masa egiten, hoberena da aurrean bertan egitea, baina kasu honetan ez dititzi, ez du zurrupatzen ura ia. Ondino ez dago guztiz homogenizatuta, saiatzen naz berriro hori gogoratu, bola bat egin behar dela lur horrekin. Gutxi gora bera, bolatxo bat egin dut, eta gauza bera egingo dut, estutu,
estutu egingo dut, estutu txurro bat egin artean. Txurro bat, gutxi gora bera txurroa dago eginda, eta hasiko naiz bi atzamarren artetik ataratzen, zenbateko luzera dekon. Eta, apurtu egiten zait, eta gehienez horrelako luzera lortzen dut. Gehienezko luzera horrelakoa. Gutxi gora bera horrelako luzerakoa da. Hau 2,5 zentimetro ingurukoa izango litzateke.